Bueno, Leire Orbe, ongi etorri. Mila esker, eskerrik asko. Esan behar dut, zuk euskerarekin gaur erronka bat egingo dozula, ez da? Bai. Elkarrizketa honetan. Bai. Zuk ze harreman daukazu euskerakin? Ni dana euskaraz ikasi dut, ikastola euskaraz, batxilerra euskaraz, gero ikasketak be euskaraz, baina egia da nire egunerokotasunean edo ez dudala euskaraz hitz egiten. Ta duela asko ez dudala euskaraz hitz egiten, beraz gaur niretzat froga bat da, baina... Erronka bat, eta gaina praktikan jartzia, eta orduan portxo bat berriz gogoratzea, ez da? Bai, primeran. Hau primeran entortzen zait, bai, oso ondo. Bueno, Leire, egunero ikusten zaitugu ETV-biko arratzaldetan, ipunto saioan, humorezko saio horretan, baina nor da Leire Orbe? Nor da Leire Orbe? Leire Orbe da Barakaldoko neska bat. Naiz, 31 urte ditut eta aktoresa naiz. Ja daramat, pila bat urte antzerkiaren munduan lan egiten eta hori da nire mundua. Eta ni naiz oso ikusten dena gutxo gora bera, naiz alaia, naiz jatorra esango dut ez dakit naiz. Nik ezagutzen zaitudanagatik esan aldot jatorra zarela. Ez, oso alaia hori egia da. Egun guztian barre egiten dut, denbora guztian. Eta hori antzerkia egiten dut, animaliak asko gustatzen zaizkit. Txakur bat daukat, nire amodioa da nire txakurra. Eta naiz neska normala eta ikusten dana. Oso ondo. Nola bukatu dozuzuk telebistan lanean? Bueno, orain telebistan zaude. Orain bai. Zer da, lehenengo aldia telebistan lan egiten dozuna? Ez, egon nintzen Goenkalen. Goenkalen? Hombre, aktore guztiak Goenkalen egon behar dira. Egia da, Euskal Herriko aktore gehienak Goenkalen amaitu da. Egia da. Negoen keskatuta ez nengoen Goenkalen, ez nada, 2 kapitulo atera nintzen Goenkalen bakarrik. Bai, 2 kapitulo duela pila bat. Eta hori izan zen nire lehenengo... Eta zer egin zen Goenkalen? Nire papera zen nintzen ama bat, nire umearekin, eta heltzen nintzen, oso divertigarria izan zen egia zen, heltzen nintzen tabernara, ez naiz gogoratzen nola zen tabernaren izena. Tabernaren izena, bat eguan boga? Bogan, hor nengoen. Eta sartzen nintzen nire umearekin, eta batean dei bat jasotzen nuen, eta joaten nintzen korrika. Eta usten nuen nire semea, hor, jendearekin. Ez nuen inor ezagutzen, baina ni semea hor usten nuen jendearekin. Eta gero 2 kapitulo edo gehiago pasatu ziren, ni ez nintzen agertzen, eta jendea horria nire umearekin. Eta gero bueltatzen nintzen koiarin batekin, eta istripu bat eukin nuela kotxearekin. Eta hori izan zen nire historia. Hori izan da zure Goenkaleko. Baina egia da, Euskal Herrian aktore izateko Goenkaletik pasatu behar. Hori fundamentala. Bueno, ero zegoen, ja ez dago eta. Ja ez da. Baina, ondo, eta esperientzi polita? Oso polita izan. Iristen izan lehenengo gauza egiten nuena telebistan. Fikzioan. Fikzioan gainera, hori da. Eta gero ni jarraitu nuen gauzak egiten, antzerkiak egiten eta badaukat areto txiki bat daramagu Barakaldon be bai. Hori, esatero, Jonas, txikitatik nahi izan duzu aktore izan? Bai, txikitatik. Bai, betidanik. Ni 8 urterekin gogertzen naiz, antzerki tailer batean egin nuela, orain daukat VHS zinta nire lehenengo obrarekin. Bai, Zela, emperadoraren jantzi berria izan zen. Gogoratzen naiz. Bai, hori egin nuen, nintzen tabernaria. Bai, eske gogoratzen naiz. Bai, ikastolan. Eta hori zen nire lehenengo papera. Eta hori nintzen ikasten antzerkia eta niretzatzen ikaragarria hori egitea. Osea, antzerkiarekin maite mindu zinen baina fletxazo. Obra hori egin da gero. Bai. Eta gero jarraitu nuen antzerkia egiten, jarraitu nuen egiten kurtso txikiak eta ja batzierra bukatzerakoan nire amari esan nion ama antzerkiak nahi dut eta aktoreza izan nahi dut. Eta berak esan zidan, oso ondo, beti apoiatu dit pila bat, baina esan zidan agian beste gauza bat egin behar nuela. Hori beti izaten da, aktore izan nahi izan dugunon, nire begertatu zaten, baina egin zazu beste zerbait, ze horre, eta gaur egun, edo zer egin, edo zer lana, ez da hori da, egia da. Eta egin nuen soinu teknikaria. Soinu teknikaria zara, osea, gaur nahi badugu mikroa jarri edo arazoren bat badago, igual zuk esku bat aldo zugota. Bueno, nik gaur egun uste dut, egin dezakedan bakarra da, hori mikrofonoa pertiga euki eskuan. Zer beste gauza bat uste dut ez dakidala. Eta ikasi nuen soinu teknikaria bai, 2 urte, erandion, eta... Lanik egin zenuen?
Ez, baina egin nituen praktikak Finlandian, hori oso ondo gontzan. Hombre. Claro, ni egin nuen modulua jakiten, ez nuela lan egingo hortan. Beraz egin nuen, bueno, pues me voy a Finlandia. 3 hilabete egitera praktikak primeran. Eta gero bueltatu eta ja bai sartu nintzen arte dramatiko egitera. Bai, nunik, ezen Getxoko eskolan, Getxoko antzerki eskolan. Hor 3 urte egin nituen ikasketak. Eta oso ondo, sorte handia eukin eban nire taldearekin, ikasketak bukatzeka, hor bukatzen dituzu ikasketak eta da el abismo absoluto. Bizitza, a ber, nondik hasi, Zer egin, ez dakizu. Joan Madrilera, geratu hemen, ez dakizu zer egin. Joaten dira Madrilera ez, eta bueltatzen dira berdin. Berdin edo txarrago. Jende asko ezagutzen dut edo okerrago. Bai, zen. Eta orduan, ze esan zen, bueno, nik zeo zer egin behar dut. Karo, hori da, gure klasea edo talde bat sortu genuen, zela Lastima Teatro, eta egin genituen unos estatutos, oso... Estatututa guzti. Bai, estatututa guzti. Formala, klaro, zezen bat zinaten. Ginen 8 pertsona. 8 pertsonakin jarri beharko dira. Bai, zerbait egin behar da. Eta hartu genuen lokal bat, obra egin genuen lokalean, oso ondo egon zen esperientza, eta hori 8 egin genuen, eta orain mantentzen gara horretako 5, oraindik, elkarrekin. Bai, Bai, eta hori egiten genuen gure antzeslanak, egiten genuen nahi genuena. Beraz, inork ez zuek nahi duzuen bezala. Nor ginen, igual, egiten genuen nahi genuena. Baina hortaz ezinen bizi, bizitza nola irabazten zen? Ba, ematen dituen antzerki klaseak, eskolan, eta jantoki orduan, eta estraskolarrak, txikiei, eta horrela, hor nire dirua irabazten nuen klaseak ematen. Bai, ze bestela, ezer egin, ezin genuen zer egin. Bai, ez bestela nola. Eta esan didazu, bueno, edo badakit, aretoren bat daukazuela talde horrek, esan duzu talde horrek, ez da? Bai, talde horrek, heldu ginen, bueno, Arimaktore deitzen da aretoa, hori dago Barakaldon, eta ezagutu genuen, eta eramaten zuten 2 pertsona. Eta batean utzi nahi zuten, eta esan ziguten hartzeko gu lokala. Bera. Bai, hasien izan zen, bueno. A ber, hau gauza serioa da, ja. Hau zer egingo dugu hemen, ja, hau zaiago. Eta baitz egin genuen beste 3 pertsonekin, eta hartu genuen lokala, eta hau da ja 4. urtea eramaten duguna. Zan jarraitzen duzue, lokal horretan, egiten duzue antzeslanak. Bai, egiten dugu produkzio propioak, guk egiten dugu, guk idatzi, bueno, daude 3 idazten dutenak, guk zuzentzen dugu, eta guk egiten ditugu pertsonaiak, eta antzesten dugu guk, bai. Eta gero batzutan ekartzen ditugu kanpoko gauzak, beste obrak batzuk, klaseak ematen dira astean zehar. Bai. Janik nahi badut igual antzerki klase, joan naiteke? Vamos, tranquila, bai. Eta jende animatzen da? Bai, badauzkagu taldeak, bai. Ja daramagula urte eta taldeak ateratzen dira, bai. Oso posik, egia zen. Osa, lehenen urtea zaila izan zen, baina ikustea nola goaz pixkanaka... Gehitzen da, hobetzen, ez goaz berantz, hori oso garrantzitsua da. Hori garrantzitsua da, bai. Goaz gorantz joatea, eta, bueno, zabaldu dugu pasadan astean, beraz, momentuz, bueno, temporada berria. Bai, oso ondo. Kurso berria, bai. Orain obraren bate prestatzen ari zara? Bai, azaroan estrenatuko dugu obra bat, deitzen dana Robert Pal Se come el mundo, erdaraz da egiten dugun guztia, eta komedia bat izango da, beraz, mundu guztia joatea, bertara ikustea. Ondo dago, ze gainera da, daukagu taberna txiki, osea, bertan zaude eta hartu alduzu zure tragoa, ikusten obra. Ikusten zauden artean? Osea, taberna bat balitz dezala, areto batekin. Kafe teatro do, antzeko zerbait, hori da. Hombre, eta sarrerarekin kontsumizio bat oparitzen dugu gainera. Gainera, hori da, lujo bat. Eta, Leire, egiten duzu, humorea normalean komedia? Bai, normalean gehienez komedia egiten dugu. Baina egia da, drama egin dugunean oso ondo funtzionatu duela publikoarekin. Bai, pasan urtean egin genuen obra bat, historia dun kotxe deitzen dana, eta zen un derramon absoluto. Bai, drama handia. Drama, pero vamos, hasieratik bukatzea da. Eta funtzionatu zuen primeran. Osa, sala beteta, asteburu guztitan, eta alboka-boka funtzionatu zuen oso ondo. Claro, jendeak bata bestiari esan, eta joan ikustera. Horrela da hori da onena, ez publizitaterik onena hori dela esaten. Hori jendea, bai, eskegia da. Eta, zuze uste duzu, komedia egitea edo, oza, humore egitea edo drama egitea dela errezagoa? Errezagoa? Edo, bueno, jendeak nola hartzen da ben, ez? Nik uste dut, drama errezago
hartzen duela jendea eta errezago funtzionatuko duela. Igual, alegia, igual negarrera egitea errezagoa dela, barrera egitea baino. Kontatzen duzu derramon bat, ez da? Edo ez dauka dola... Sogorra bada. Hori da, hori funtzionatzen du. Negar igual denek ez, baina bintzat heldu ez. Baina zerbait sentiaraztea, bai. Eta barre egitea ja espeziala da. Ze guztiok daukogun mori oso ezberdina. Ez da, ni nago norbaitekin zerbait ikusten, agian ni nago jo, eta bestea, Ezebez, bai, hori gertatzen da. Hori gertatzen da askotan. Edo esaten duzu zerbait, eta ez dauka graziarik, hori gertatzen da askotan. Gertatzen zaizu, igual norbait esan zeo, zer zu oso barregura askoa dela, eta krik. Nik estratea? Bueno, pila bat aldiz, noski, hori egunero. Baina dinot, olako antzeslan baten, edo ez dakite, igual humorezko zerbait egiten zabetenean. Guk egin dugunean, komediako antzezkea da, ikaragarria, ze heltzen da publiko bat, eta barre egiten dira leku batzutan, eta gu jazaten dugu, barre egin dira, hemen, eta hemen, lo procesamos. Urrengo egunean, nada que ver. Ezebez, ez? Ezebez, nada, kri, ezebez. Hori telebistan begertatzen zaigu, egun ze publiko dagoen batzuk barre esan orduko eta beste batzuk. Eta batzutan ezebez. Holan da, orduan zailagoa da, komedia. Eta Euskal Herrian zuk uste duzu humorea badagoela, esaten dute, bueno, gu ez garela hain humoretsuak eta ni, esan zuze uste duzu. Nik uste dut baiet. Nik uste dut, agian ez daukagu salero andaluz hori, baina ez da beharrezkoa. Ez da limite bat, ez? Azkenean, beste, ez? Bai, ni adibidez hemen lan egiten dut eta redakzioan nago guztiak dira monologista. Bai, bakarrizketak egiten Bakarrik denak. Beraz, nola esango dut ez daudela... Bai, eta nik esan aldot, entzun izan zaitetela ondo lan egin dudanez, barre. Bai, eta bueno, orain ja ikusten da, ETV batean eta hemen humorea egiten dela, beraz, hemen badago humorea, bai. Desberdina, ez? Igual gure humorea fina. Humore fina esango zenuke. Ez dakit fina, baina bai, ezberdina bada, bai. Ze nahiago duzuzuk, humorea edo drama? Antzesteko. Ni naiz oso paiasa. Eta humorea egiten oso ondo pasatzen dut. Egia da, entzaiatzen bebai antzeslan bat humoretsua denean, da ambientea eta dena da, jartzen zaizu beste puntu batean. Drama bat egiten duzunean, da jartzen zaizu beste puntu batean, ez da? Bai. Baina ez dakit gauza bat edo bestean nahiago dudan. Ze asko, ni drama adibidez egin neban pasadan urtean La Casa Bernarda Alba, dela un dramon absoluto. Hori bai dena drama, bai. Eta oso asko gozatu nuen egiten. Bai, pila bat. Beraz, uste dut ezin dudala esan zen nahiago du. Ez bat ez bestea, ez? Ez, biak. Eta bakarrik ez dut bakarrik humorea egitea, ez. Gustatzen zait bai, drama eta aldatzea eta gauza bat bestea, bai. Eta kapasa naiz uste dut biak egiteko. Hori oso ondo dago. Bai. Danetik egiten jakitzea ez, erregistro bat baino gehiago ukitzea oso garrantzitsua aktore bat entzako. Bai. Zuk uste duzu humoreakin igual transmititu, humoreakin igual komunikatzea errezagoa dela? Nik uste dut baietz. Bai. Errazago komunikatzea edo errazago ikusleari ailegatzea bai. Osa, nik uste dut jendea gauzak hobeto hartzen ditu humorearekin, edo, agian ez zara konturatzen, baina sartzen beste bide batez, hori da, beste bide batekin, baina esan dizute pila bat gauza. Eta agian ez zara ez da konturatu. Enteratu bez. Baina nik uste dut, bai, oso bide ona, adibidez, Shakespeare adibidez, bere lanetan, beti komunikatzeko historiak eta erabiltzen zuen bufoia edo komiko bat, beti. Eta hori nik uste dut dela hobeto ailegatzen delako jendeari. Bueno, humoreakin dana libre da, ala humoriak badaukaz tabuak? Nik uste dut tabuak daudela, baina uste dut ez direla egon behar. Osa, bueno, guk adibidez gure programan gure tabu gehiena da ordutegia. Karo, zuen ordua da arratsaldean. Hori da, 7:00 8:00 eta 4:00. Karo, ordu horretan ezin duzu nahi duzun guztia, ez da esan, ez hitz egin, umeen ordutegia da. Hori da. Eta gero bai, badauz tabuak, noski, eta azken bolada honetan egon dira esaten zen zerbait eta ja zeuden 1000 pertsona ofendiditos deitzen direnak edo ofendiditos esaten da, horrela da. Egia da, eta nik uste dut
ez dela horrela izan behar. Niri ez bazait gustatzen humore beltza edo adibidez, ez dut entzuten. Claro, ez ikusi. Ez dut ikusten. Ez jatzu gustatzen ez ikusi. Ez ikusi. Ez dut entzuten reggaeton, ez zai gustatzen, punto. Ez bazait gustatzen beste bat, ez dut entzuten. Eta jazta. Nik uste dut da, bakoitzak bere limitak jartzen ditu eta bera erabakitzen du zer nahi duen entzun eta zer ez. Claro, ze humore azkenean, humoreren helburua barre eragitea da, baina bebai daukos igual beste helburu batzuk, ez da, adibidez, boterearekin sartzea, ez modu lako batean, ez? Eta erraza da boterearekin sartzea humeare. Politikan eta aprobat, ez? Bai, gure programan, klaro, politikari buzitza egiten dugu. Asko, pila bat. Karo, ez que humorearekin azkenean ikasten dira gauza asko. Ni ez nituen hainbeste egunkari irakurri ona llegatu arte. Egunero hemen redakzioan da hori egunkariak, politika, nire politika, ez dut esango berdin zaidala, baina ez nuen hainbeste jakin. Ez nekien lo justo y necesario, jazta. Eta orain... Eta orain zaude, aktualidade, informatibo bat, zuk aurkezteko bezala. Bai, nire kuadriarekin orain gaiak dira beste batzuk. Bai, Ez bestela, ez da hitz egiten. Baina bai, orain dakit pie bat gauza munduari buruz. Zer, karo, zuek egiten dituzu zuen gidoiak, ez da? Osa, aparte, zuek aurkeztu eta zuek gidoiak ere zuek egiten duzu programan. Bakoitzak idazten du bere, nire sekzioa adibidez da friki eta animaliak, centenarios, jende heldua eta gauza arraroak pizkat. Osa, nik idazten ditudanak ez da politikari buruz justo, Eta ni idazten ditut, eta Mikel Bermejo ere da... Zure lankidea. Bai, nirekin egiten du lan, eta bera eta biok egiten ditugu nire gidoiak. Eta gero bakoitzak, bere gauzak idazten ditu. Hori guretzat da oberena. Claro, azkenean norberak berea defendatzea, ez? Ez da gauza horrerik. Hori da. Eta ja nola oso ondo ezagutzen garen ez ja, orain badakit Sergio Orizesa alde jarri, Gabilondo nola defendatukoen beste tekstu bat, orduan hori ondo da. Zuk espero zenun telebistan bukatzea? A ber, inoiz, ez. Osa, nire izaten didazu duela 2 urte egongo nintzela programa bat aurkezten humorezkoa ETV-bian, eta esaten dizut, baina zer dinozu. Zer dinozu. Eta kastina egin nuenean, ni bi kastin egin nituen, eta bigarrenean ateratzean, hemendik Miramonetik, deitu nion nire amari, esaten nada ama, Ez nada. Ez naute hartuko. Ez dut ez egin. Sentsazio txarrakin irten zenun. Bai. Eta begira, eta zenba denbora dara mazuia. Otsailean 2 urte egingo ditugu programan. Eskerrak, sentsazio txarrakin. Bai, oso ondo. Sentsazio txarra hori ondo. Eta humoreakin jarraituko dugu, baina emakumeak humore munduan gutxi ikusten dira. Pizten baduzu telebista, ikus dezakezu emakumeak. Hemen ikusten duguna ETV baten eta ETV bian, ez daude, ia. Ez dira ikusten aurkezle emakumeak, eta badaude. Hori da, aurkezle, por supuesto gaudena. Bai, kolaboratzaileak eta agian emakumeak geroz eta gehiago agertzen dira, posiblea da, baina aurkezleak ez daude. Gehiengoak. Mutilak, gizonezkoak dira, hori Holanda. Hemen, kanpoan eta... Mundu guztian, horrela da. Nik uste dut emakumeak gauza gehiago eskatzen digute mutile bati baino. Exigenteagoak dira gurekin. Gurekin, bai. Segu, barre egin behar dugu, ez da, baina ezin dugu egin barre ere mutilen gauza berberekin. Bai, igual gure, badakiz errazan nahi duzun, gure mutilak egiten dituzten gauza behar bada guk egitea ez dagoela ondo ikusi, eta gu finagoak izan behar dugula. Finagoak, hori da. Eta zergatik ez da? Hori dinot, ni. Sakarra bagara eta olakoa bagara, zergatik ez da izango. Hori da, ni fina ez naiz, hori horrela da, eta horrela izango da betidanik. Eta gero fizikoki zerbait eskatzen dizute, bai. Hombre, ikusi baino, ez da egin behar normalean aurkezleak, Pisten, hori da, ez da bakarrik pistea telebista eta ikusten duzu. Nahi dut esan, igual kanonen edo estandarren barruan sartzen diren emakumeak direla gehiago, eta mutilekin igual manga zabalagoa da, ez? Hori da. Danetik txiki handi, potolo, argale, danetik dago. Danetik daude, Kalboa, hileduna, berdin da, ez? Berdin dio, bai, egia da, Baina ez dakit zergaitik. Nik uste dut hori aldatu behar dela, noski, baina orain, Claro, niri rabia ematen dit ikuste, adibidez orain monologoak edo bakarrizketak asko ikusten dira, edo orain nik adibidez
lehen baino gehiago. Baina emakumeen bakarrizketak egiten direnen adibidez da especial mujeres edo... Bai, martxoak 8ko emakumea justo gaur emango dugu emakumeena bakarrik. Hori izan behar litzateke egunero. Hori da, eta ez izatea ez berezia, ez ezberdina, ez normalizatuta. Hori da, normalizatzea, hori da lortu behar dena. Ez que gauza gaina aurkezle, baina ez que umore munduan gainera emakume oso gutxi daude. Oso gutxi. Hemen Euskal Herrian bakarrik ikusita oso emakume gutxi. Zuen programan bertan. Ni bakarra zara. Dabitu zenbat mutil daukaz. Pila bat. Hainoin programa berrian jende gehiago sartu da. Jende gehiago eta mutilak sartu dira. Eta horbe mutila. Bai, hemendik, esan beharko dugu ez, emakumeak badaukagula grazia. Eta badaude emakume pila bat Euskal Herrian, moretsuak eta pila bat. Bitu, adibidez aurten egin zen bakarrizketen txapelketan hori Radio Euskadi egin zena, aurten emakume gehiago egon dira. Eta emakume batek etzun... Irabazi, izan nintzen epaia. Bai, Gema, irabazi zuen. Hemen egoten da, kolaboratzaile. Bai, hori da. Berak irabazi zuen. Bai, beraz hori bai lortu zen aurten, bai. Lortu da, eta aber holan... Jarraitzen den. Jarraitzen den, ez da. Espero dugu. Umore mundu hortan emakumeak sartzen. Eta zuk esan dugu lehen horretaz aparte, telebistaz aparte, antzerki egin duzu. Zinea gustatuko litzaizuke probatzea edo beste zeo zer? Bai, hombre, ni ez dut esango ezer inoski. Nik ja, lehen telebista pentsatzen eban ez nuela agian inoiz egingo eta baitu non nagoen, beraz zinea, bai, beste mundu bat izan behar da. Suposatzen dut, ez dakit, noski. Eta ametsen bat zerbait gustatuko litzaizuke bitu, nik hau egiten badut ja, lasa hil naiteke. Nire ametsa, ze zaila, nire ametsa betidanik izan da bizi ahal izatea antzerkiaz, edo antzeslanaz, edo telebistaz, edo nik egin nahi dudan gauzaz. Hori niretzat da garrantzitsuena. Niretzat ametsa da, holan jarraitza, lanarekin jarraitza, eta humorea egiten bebai, eta hori da nire ametsa. Osea, que zure ametsa... Holan jarraitzea, ja, posik egon nitzateke. Zure ametsa betetzen zaudela esan daiteke, orain? Bai, ointzen, bai. Eta zuk hemendik urte batzutara zure burua nola ikusten dozu leire? Ez dakit. Telebistan jarraitu... Hombre, nire ointze bertan nau superposik, hemen hori egia da. Superposik, eta espero dut hemen denbora asko egotea. Mundu batera, ez naiz, ez naiz arriesgatzen, ez dakit nola esaten da, ez naiz ausartzen. Esaten, ez? Esaten non egongo naizen, ze duela 5 urte ez nueban pentsatzen hemen egongo nintzela. Odan, 5 urte barru. Ez dakizu. Eta bakarrizketak egiten? Ausartuko zeinake? Ausartu, hori bebai nire beldur pila bat ematen dit. Bai, bakarrizketak, Bai, niretzat da super zaila eta zuk bakarrik hor jendearen aurrean, ni programan nago jende gehiagorekin, eta barre egin behar. Porque igual soltatu zerbait eta inor barrez egin. Claro, eta jendean niri entzutea hor, niri bakarrik, zer gaitik. Niri oso zaila iruditzen zait. Ausartzen nahi zen, agian bai, ez dakit, agian bai. Ez dut esango ez dakit. Baina momentu honetan ez naiz ausartzen. Leire, eta kaletik zoazenean jendeak ezagutzen zaitu? Nola dara mazu fama? Bueno, ni primeran. Ni norbait ezagutzen dut, ni ni naiz, hola nago. Ilusio egiten dizu. Pila bat. Karo, eta bapaten esaten dit, pasatu zitzen, beste egun batean esan zidaten, ezagutzen zaitut, ez dakit, eta ni, bagian Barakaldokoa zara. Eta ez naiz Barakaldoka, nari bagian ez dakit klasean edo soinua, eta, eman nizkion pila bat aukera, eta nengoen leku lagun batekin, eta nire laguna, telebistan agertzen da. Karo, eske zube... Egia da, klaro, telebistatik, bai, telebistan. Bueno, holan. Zuk lehenengo aukera izan beharran, karo, eske telebistan ez. Baina nik ez. Beste egunean egia da, bai, jendea ezagutzen nahuela, gehiagoz eta gehiago, baina ni super encantada de la vida. Bai, ilusio, pila bat. Bai, ni naiz. Pila bat, ilusio, pila bat.
Eta argazkiak, beste egunean bebai argazkiak, eta nire lagunak, klaro, flipatzen dute. Nirekin nahi dut argazki bat, holan. Eta inoiz eskatu dizute, humorean zabiltzanez, kontatu txiste bat, ez dakit, papatia nolan taberna baten, edo... Momentuz, ez. Eta espero dut, inoiz, ez. Preste egon, Mira, igual prestatzen ditut hiru txiste, eukitzeko hor, ez da, badazpadan. Baina momentuz hori ez dira eskatu. Oso ondo, Leire. Bueno, jarraitu, zure antzerki telebista mundu horretan orain bezain ongi, eta batek daki egun ematen zinean eronunen gozatzen. Ez dakigu. Mila esker gurekin egoteatik. Erronka, euskararen erronka guztiz aprobatu dozu, oso ondo egin dozu. Bale. Benetan oso ondo mintzatu zara, beraz? Posten naiz. 10 bat. Mila esker. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.